Zehazkiz, nola mozorroan, momotxorroan, zer eman bihartiko, zerdek igual karakteristika bat ezatek, o adarrak eraman berdizkik, o artilia eraman berdik, o etzeki zeo ze? Ba, momotxorroa berez da, saski bat, eta saskian jarrita bi adar, aurrekaldean, ipurukoa aurrekaldean, ipurukoa esan lehen behiei eta asokak lotzerakoan minik esan bateko erabiltzen zen artilugioa. Bi hoi jaituko orduan momotxorroanak, eta? Bai. Gero ardinarru ondu bat, zintzarriak, eta aurrekaldetik mantala odolez beteta. Odolez beteta, odol berezin bat izan beriko, baki jain berdeko izian, o seguran golpe bat eman, o nola itezu? Hiltegira jun, da fresko dauna, ura. Bai, Gambela baten sartu, eta zikin du, eta listo. Orduan guen igual urtarriletik soberan dakan nola, jaba izosten jute ditu, eta denga hemen hau gordetzen jumer dio, laizte torriko ditu danak ogolan bila. Fresko behar du, ez dela koagulatu iken da, eta neko nazka emate. Eta benetako dolori, esaldekela nazka ematekela, baina nola kudeatzen dezu hori, nola ematen deko dola gainean? Ba, lehenobe garaian bakoitzak beri aramaten zuen, arategitan eskau, eta botillatan, da bakoitzak zikintzen zen, baina onja urte batzuk, dana zikin ez usteko, batzordetik antolatu dira ganbela batzuk, ganbela aska moduko batzuk, odolez betetzen dianak, eta odolaren errituala egiten da. Erritual moduko bat egiten da, eta orduan ja, irtera ematen diogunean, momutxorroz junbardian guztiak, otarrea eta adarrak eta jarri aurretik, bere mantalakin juten dira, eta azka hortan azten dira odola, aurpegitik, mantalian, beso hortan, eta botatzen. Hortin pasatzen dek, hor zikintzen deko dole, eta orduan ez dik erre guztia treskantzak. Hori da.